Zatoz jauna, zatoz guztera, zure berria salbatzera. Zatoz jauna, zatoz lurrera, zure herria salbatzera. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun gure pekatuak misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, zure herriari bakea ekartzera etorri zinena, erruki jauna. Jesus jauna, galduri zegoena salbatzera etorri zinena, Kristo erruki. Jesus jauna, mundu berria egitera etorri zinena, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, presta ezazu gure bihotza zeure graziaz, Kristo zure semea etortzean, betiko biziaren mailan esku hartzeko eta zeruko janarian parte izateko gai aurki gaitzan, bera zerbitzari dugula, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Egun hartan jaiotordu emango die, jaun algustidunak mendi honetan herri guztiei, jaki guri eta edari bikainekin, haragi mamitsu eta ardo zaharfinekin. Mendi honetan kenduko du herri guztien gainean edatua dagoen estalkia, nazio guztiak estaltzen dituen oihala. Betiko ondatuko du heriotza, txukatuko ditu jainko jaunak aurpegi guztietako negar malkoak, eta lur osotik aldenduko du bere herriaren lotsakizuna, jaunak hitz egin baitu. Eta egun hartan esango da, ara gure jainkoa, itxaro genuen salbatuko gintuela, jauna da harengan genduen itxaropena. Postu gaitezen eta alaitu, salbatu gaituelako. Jaunaren eskua mendi honetan kokatuko da. Jaunak esana. Jaunaren etxean naiz biziko luzaroen luzaro. Jaunaren etxean naiz biziko luzaroen luzaro. Jauna dut hartzain, ez naiz ezeren beharrean. Larregurietan etzan aresten nau, urbaster lasaira eramaten eta indarrak dizkit berritzen. Bide segurutik narama, bere izenari ohore eginez. Jaunaren etxean naiz biziko luzaroen luzaro. Iparpel zilunean banabilere, ez naiz gaitzaren beldur. Zu nirekin bai zaude, zure hartzain makilak lasaitzen nau. Jaunaren etxean naiz biziko luzaroen luzaro. Aleluia, aleluia. Begira, badator jauna bere herria salbatzera. Zorionekoak ari
ari bidera ateratzeko gertu direnak. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Galileako itsasbazterrera joan zen Jesus, mendira igo eta han eseri zen. Jende asko hurbildu zitzaion, arren, erren, itxu, bezamotz, mutu eta bestelako gaixo asko eramanez, oinetan jartzen zizkioten eta hark sendatu egiten zituen. Jendea harritua gelditu zen ikusten zuenaz, mutuak hizketan, besamotzak sendatuak, errenak ibiltzen eta itxuak ikusten, eta Israelen jainkoak oresten hasi ziren. Jesusek ikasleei dei egin eta esan zien, erruki dut jende hau, badarama 3 egun nirekin eta ez du jatekorik. Ez ditut baraurik bidali nahi bidean akitu ez daitezen. Ikaslek esan zioten, nondik atera guk basamortu honetan horren beste jende asetzeko lainogi? Jesusek esan zien, zenbat ogi duzue? Haiek erantzun, 7 eta arraitxo bakar batzuk. Lurrean esertzeko agindu zien jendeari, gero hartu zituen 7 ogiak eta arrainak, eta esker otoitza egin ondoren, zatitu eta ikaslei eman zizkien, eta ikasleek jendeari. Denek jantzuten ase arte, eta gelditutako ondarrekin 7 zazki bete bildu zituzten. Jaunak esana? Mezako irakurgaiak entzuten ditugunean lehendabizikoa eta evangelioa beti daukate zerikusirikan. Gaur ere, Isaias profetaren profeziak betetzen dira evangelioan, Jesukristongan. Isaiasek aldarrikatzen du, egun hartan jaiotordua emango die jauna algustidunak mendionetan herri guztiei, eta gero salbatzailea iragartzen du. Jainkoa gure salbatzailea etorriko zaigu eta haren ura itxaroten ari gera, esaten du. Hori Jesusengan betetzen da, dudarikan gabe, jainkoaren semea, gizon egina, dudarikan gabe da gure salbatzailea, eta berarengan betetzen dira itun zaharrean agertzen zaizkigun profezia guztiak. Eta evangelioak hori ematen digu gaur agertzera, ez? Jesusek gaixoak sendatzen dituenean, itxuei begibizta eman, elbarriak sendatu. Gaixoak sendatzen dituenean, agertzera ematen du, bere salbamena heldu dela, bera dela gure salbatzailea, eta ondoren gainera, ez gaixotasuna, sufrimendua, baizik eta heriotza ere menperatuko du, bere piztueraren bitartez. Eta jainkoak eta Jesukristok nahi izan du baita ere, bere salbamen horren parte izatea gu guztiok. Eta horregaitikan, gero jende guztiura goze ikusita, eskatzen du baita ere, bere apostoluen kolaborazioa, beraiei ere parte emateko bere salbamen hortan, ez? Berak egin zezakeen guztiei jaten eman, baino apostoluei galdetzen die eta eskatzen die beraien kolaborazioa. Zer egin zuten apostoluak? Jarri zuten Jesusen eskuetan zuten guztia, 7 ogi eta arrain batzuk. Gauza gutxi, hainbeste jenderi jaten emateko, baino hori eskatzen zuen Jesusek.
Eta gutxi horren bitartez, Jesusek egintzun baita ere miraria, guztien gozea asetu. Hori eskatzen digu guri ere bai. Eta Elizaren egin beharra hori da. Gauza gutxi gea, gauza gutxi dugu, ikusten dugunean gure mundu hau, gauza txikia gea, gauza gutxi daukagu, baina gutxi horrekin jainkoak gauza hundiak egin ditzazke. Usten baldin badiogu, berari egiten eta guk geure bizitza bere eskutan jartzen baldin badugu. Hortarako prestatzen gea, azken finean baita abendualdi honetan. Jesus salbatzailea dator gure bihotzetara, eta eskatzen diguna da gure bihotza, gure bizitza bere eskutan jarri dezagun, berak egin dezan eta adierazi dezan mundu honi salbamena, bere maitasuna. Hala izan dadila. Salbamen betearen irudia den otordua herri guztientzat prestatzen duen jainkoari egin diezaizkiogun eskariak Jesusen izenean. Kristau elkartea egiten dugun bataiatuok behartzuen alde jarriz eta gozetuei jaten emanez, zaila gaitezela jainkoaren salbamen asmoa aurrera eramaten, eska diezaiogun jaunari. Gaur egun erren itxu, naiz elbarri direnak eta gozeak daudenak, Kristauon laguntza hartzean suma dezatela jainkoaren erreinuak dakarren poza, eska diezaiogun jaunari. Jesusen hartzain eginkizuna agerian jarri eta betetzea da apaizaren lan nagusia elkartean. Ez dakizkigula falta zerbitzu hori beteko duten bokaziodunak, eska diezaiogun jaunari. Eukaristia ospatzen ari garenok, jaunaren otorduan parte hartzean, sendotu dezagula betiko otorduan parte hartzeko itxaropena, eska diezaiogun jaunari. Onartu aita bihotzonez gure eskariak eta emaguzu espirituaren indarra, gure aldi eta gizarte honetan zure asmoa egia bihurtzen zaila gaitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zenideok, bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizona elana sortu hau, egingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau, matzondoaren indarrak eta gizona elana sortua, egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Atzegin bekizu jauna, gure buruaren eskaintza adierazten duen opari hau, eta bete ezazu gugan sakramentu honen bidez zeure salbamena. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari,
Egoki da bai, zuri eskerrak ematea, egoki eta zuzen, bedinkapen eta gorapen kantu zu gorestea, diren guztien egile eta helburuzaren aita algustidun betiereko horri. Zuk eskutuan utzi diguzu, aintzaz eta almenez jantzirik, eta gure historiaren jaun eta epaile eginik, zure seme, Jesukristo, zeruetako odeietan agertuko den eguna eta ordua. Egun izugarri baino aintzatzu hartan, mundu honen irudia galdu egingo da eta zerulur berriak jaioko dira. Orduan, ospezbeterik azalduko zaigun jauna bera dator orain gure bidera. Gizaki bakoitzagan eta gertaera bakoitzean guk sinismenez onar dezagun eta maitasunez haren erreinuaren zain bizi gaitezen. Horregaitik, haren azken etorrera itxaroten dugula, aingeru eta santuekin batean, zure aintzaren goratzarrea abesten dugu. Santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beteri dauzka zure dizdirak, Osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren horri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratu, ziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputz eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita zaintuarekin, Osinazio gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, Gregori, Antonio, Mikel Apaiza eta Antxon. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan.
Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizitza irits dezagun, Jaungoikoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jaungoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua emaiguzu bakea. Una hemen, Jaungoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zunere etxean sartzeko, baina ezazuiz bat eta sendatuko nahi. Ora ese adibitzen gara, argi
gaixoak zu gabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti. Zu zara gure bide, eta gure bide. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti. Zu zara gure bide, eta gure bizi. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure errukiari deika gaude, hartu dugun sakramentu honek sendagaitzala geure jokaera txarretatik eta datozkigun eguberri jaietarako prestatu. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedeinka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean, Amazu gure regina, eguzkia bezain alaitatzen. Andres Xamurreta guzti altxua, aldare horretan, kanola zabaltzen dezun basoetan. Olorien usai